Cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza 3 pisos por 7,95. Bai, berezia da, ze azkenean denbora bat pasada esan duzu bezala ligaskatik, eta, bueno, azken bola honetan beti dezu pixkat bideoak eta ikusketa, aurkariaren ezaugarri horiek ikusi, eta, bueno, guk lan hori ja prestatu dakagu, baina egia da oraindik mutikoi ez diegula ez zera aipatu, badago denbora ostiraletik aurrea pixkat hori prestatzeko bai. Komentatzen dute azkenek urtekoek iaz Racingen kontra intzutela adiskidetasuneko bat bukaeran, denboraldi bukaeran, baina bueno, talde erdiarentzat behintzat igual lehenengoa, gure aldetik behintzat entrenadore bezala eta talde teknikoaren aldetik konsejoari asko eskertzen diogu aukera hori eman izana, hori sari bezala hartu dutelako eta bueno, guk aprobetxatu nahi dugu. Gehien bat ere, guk ez dugulako partidu batera batean antolatu nahi edo bestean, ez da profesionalen planteamentu hori, ez? Gure estilo daukagu, gure gauzak egin nahi ditugu, bai etxean, bai kanpoan, eta bueno, gainera somatzen da, guri hobeto juntzaigula kanpoko partidutan, ligaskari dagokionez, etxean baino, orduan, bueno, ez dakit abantaila izango da, baina behintzat eszenatoki erakargarria bai. Leverkusenen antzeko jokamoldea, pixka taktikoki gauza berezi xamarrak dituztenak eta igual aipagarriena baldintza fisiko fuerteko jokalariak, ibilbide handikoak eta partidoa segurazki ritmo altukoa eragingo dutenak bai. Bi gauzak ez, disfrutatzea, egoera bakoitzetik ikastea, ligarekin bezala ez, gertatzen da kasu honetan igual berezitasun horiek dituela, baina, bueno, egoera aprobetxatu eta gerora zuk esatezun bezala egongo balitz beste aukeraren bate jarraitzeko, ondo, eta bestela ere, gustora egindako lanakin, oen artekoan. Nik uste gaina pixkate paralelismo bat indaitekela, jaudli bukatu zenetik ekipuak entrenatzeko denbora izan du, beste pausa bat, eta somatu zaio azkunde hori ligan ere ez. Eta hasi ginen pixkat duda gehiagokin, badaramagu buelta oso bat galdu gabe, eta dinamika honean, eta nik uste 7 partido falta direla, ekipoak maila emateko moduan badagoela.